Ba, ez da, igual de formación profesionala da. General ministeriaren alorrean jardun gara azken 6, 7, ez da gizien bat urtean amatzen duzu, baina nire kasuan 5 urte edo 6 urte, eta zentzu horretan gure alorra da, gure ikerketa alorra da, gure bizitza alorra da, eta horrek uste dute, eta sinestea behar beharrezkoa dela bere ekarpena kontuan hartzea giza zientzietan, hezkuntzan, eta nire kasuan ados nago bakarrik esan duenarekin, baina hau guztia ez zen Gorkak esan zigun, zergatik ez duzu hau antolatzen, baina berez, genero ikuspuntua oso garrantzitsua dela usten dut eta gustatuko litzaidake hori esparru guztietara ailegatzera, baina ideia hori zergatik ez izan zen Gorkarena eta hortik aurrera gero eta kontzientzia gehiago dugu horren inguruan eta hasi gara beste egitasmoen buruz pentsatzen liburua, ezakizer, beste kurtsoa, beste ikuspuntu batekin, baina genero izan da betzeroa edo eta bai. Untsune diferentea da, alde batetik materialena bat da. Bai generaren alderditik, bai euskararen alderditik. Beste bada, eta nik uste dut ikasleekin ikusi dugula, nahiz eta materialak egon, dagoela arazo bat ikuskerekin eta mentalitateekin. Hori beste arazoa da. Errazagoa da dinamikak, materialak eta jarduerak sortzea, benetako mentalitate aldaketa bat sortzea da. Eta zentzu horretan, ez da gabezi bat, ez da esan da, gauzen gizarte eredutan gauzela bizitzen ondino, ez? Eta, ez da, horretira batez ere ikustatezen gabeziak eta zailtasunak. Bai, gabeziak ezberdinak dira, adibidez, bigarren hezkuntza hasi dira emakumeen gainean hitz egiten, baina erromatarren inperioa, adibidez, azaltzen dute erromatarren inperioa eta gero zati txiki bat emakumeak erromatar inperioan. Alde batetik, bizibilitatea lortu dute, baina beste aldetik, baina zer gertatzen da, ez ziren erromatar imperio barnean egon. Berezitasun hori ez dakit positiboa den edo guztiz positiboa da ez, hori azken finean ikusten da nola generoa badabil hortik eta betaurreko bioleta buruz entzuten dugu, baina gero ez dago benetan gizartean sartuta. Eta bigarren eta unibertsitatean adibidez hitz egin dugu horri buruz, ez dago berez genero historiako ikasgai bat. Badago masterra hemen behatzen Valentzian, uste dut badagola, baina gabezi hori dago eta zuk irakasle gisa nahi baduzu hori ezkeinia azken finean egingo duzu zure ikasgaian. Ez dago txarto hori egitea, guztiz ados nago, baina zure aldetik atera behar da. Badagoela tentsio hori gure aldetik ikusarazi nahi duzunean, garai jakin bateko emakumeen ekarpena, baina aldi berean txertatu nahi duzunean genero ikuspegia jakin da bizibilitatea baino oso gehiago dela. Eta orduan tentsio horiek bai irakaskuntzaren jardueratik bai badagoz. Hori begia da. Bai. Nik uste dut eta ikuspegi uztargarriak direla, uztargarriak izan behar direla, eta bata ez dela bestea baino hobea. Batateko, bakoitzareko bere bereizgarritasunak, ez? Eta ondo egiten badira, ondo da, nik uste dut interesgarriena dela, berien artean uztargarritasun
bilatzea, ez? Badauz ikerketa batzuk, emakumeen historia baino gehiago generoen historian zentratzen direnak, ez? Baina, bueno, nik uste dut posible dela uztarrepetasun ona ematea, eta egoeraren aldetik, ez dakit, bigarren hezkuntza baina nik uste dut ondino gabezi handiak daudela, emakumeen historiaren txertaketa holan on bat egitea errazago iruditzen zait, generoen ikuspegiak agian badaukalako elaborazio teoriko sakonago bat, ez dut esan nahi sakonago bat, baina konplexuago bat, eta agian zailagoa egiten da, ez dakit. Baina, ez dakit. Nik uste dut hori ondo egiten behar duzu, gainera bat iragarriak direla. Guztiz. Nik uste dut orain antzte emakumeen historia egin dudala, genero ikuspuntuarekin. Claro, eta orain maskulinitateko ikasketetan edo azterketetan hasiko naz, eta genero ikuspuntutik egin da gizonen historia, baina ezain beste maskulinitate aldetik, ez? Hemen bai, nire arestik, eta beste batzuk baina, beste begirada bat da generoa. Bai, esken baten generoan, agian interesa gehiago, edo interesgunea da gehiago genero harremanetan. Edo generoak txako gaitasuna daukan, gainerako egitura politikoak eta transformatzeko edo determinatzeko edo dana. Botere erlazioak direla ikusteko. Ikusarazteko eta beste perspektiba bat da, eta bueno, eta hori, bai, pribatasuna eta publikotasunaren arteko arrezio hori apurtzeko eta ikusteko, horma hori ez dela inaz existitu. Bai, oso erabilgarria da. Eta daukan, gauza niretzat interesgarriena da, aukera eskaintzen duela gainerako disiplina guztietan era transversalean txertatzeko. Hori da nik ikusten dioan gauzarik positiboena eta erabilgarriena. Bai, eta gainera genero oso kategoria azertzaile edo kritikoa dela. Guztia kritikatu alduzu era polita esan da ez. Kritikoia izan, baina bai, kritikoa izan genero ikuspegitik. Ia guztia ikusi alduzu, bere mugak ditu baina ia guztia azertu alduzu genero begiradarekin. Begirada kritiko bat eskeniko dizu azken finean. Gehienak historialariak gara edo Makarinen kasuan ez da filosofia egin zuen, doktorautza historia garaikide, baina bai arte ederrako irakarlea dugu, bai historia garaikideko doktorautza egiten ari da, baina hori gutxi gora bera, baina alde positiboa da beti multidisziplinatasuna edo. Nire kasuan eta Laurarena baita historialaria gara, baina antropologiako tresneria erabiltzen dugu ahozko historiari bidez, ez? Eta hori, azken finean ona da beste saietan egiten diren gauzak ezagutzea, eta kurtso honetan ura genuena hori zen arkeologiako norbaitek eta arkeologia queerren inguruan mintzatzea eta beste ikuspuntu ezberdinak. Bai. Igual aitortu behar dugu ez dugula ortodoxia disiplinarretan sinesten eta zentzu horretan ere historiari buruzko lanak egin ditugunean beti generoen ikuspegitik ez, baina gure metodoak edo epistemologiak ere badauka zerikusi handia ikasketa kulturalekin eta ez da bakarrik ikuspuntu analitiko desberdinak erabiltzea, baizik eta eraskotako iturrien balioa aitortzea, iturri desberdin askoren arteko
ikerketak egitea edo eurek daukaten balioa erakustea ez. Eta zentzu horretan uste dugu beti dela aberasgarritasun bat, beti. Bai, gure asmoa hori zen, alik eta iturri gehien azaltzea eta hori azaldu dugu asko memoria edo, asko historia, egunkaria, pelikulak tratatuko dugu, arkeologia, testigintza, gero eskuizkribuak eta oso tipikoak direnak baina... Eta zailatu gara ez dakit lortu dugun ala ez, iturri horien erabilera azaltzen bigarren hezkuntzarako edo hezkuntzarako. Ezken finean iragarki batekin genero irakurmena egin dezakezu. Nik uste dut, gutxienez, nik uste garrantzitsua dela saiatzea, generoaren historiatik atozenez, erakustea feminitate eta maskulinitate irudikapenak azken baten historikoak direla. Eta nik uste dut historiak eskaintzen duen gauzarik positiboena zentzu horretan hori dela, ez? Atzera begiratze horrek aukera eskaintzen du, beti esaten dut, generoaren ikuspegi queerrena ikusarazteko, ez? Nolabait, ulertu behar dugu feminitatea, edo separatu behar dugu feminitatea emakume baten gorputz biologikotik eta maskulinitatea gizon baten gorputz biologikotik, ez? Eta hori egiteko historiak ematen du aukera paregabea, ez? Eta, bueno... Ni gustatzen zait volumenaren metafora edo ezakite hori musika kateak ikusten duzunean marratxo bat ikusten da feminitatea da maskulinitatea behar bada pentsatzen dugu bata hemen dago eta beste hemen eta marra horrela da ez, baina gero volumena mugitzen duzu eta marra ez da inoiz eguneko feminitatea, eguneko maskulinitatea. Eta uste dut batez ere taldeko saioan hori tratatuko dugula. Eta gero generoak daukan beste gauza positiboa da, kategoria horietan sartzen ez diren genero eraikuntzak eta sexualitateak eta beste motatako gorputzen esperientziak ere ikertzeko eta erakusteko aukera ematen duela. Ematen du gaitasuna hain binarioa den egitura edo arkitektura hori zalantzan jartzeko. Eta historia da hori guztia ikusarazteko material empiriko oso ona. Nik uste du generalen diskursoak oraindik emakumeak interpelatzen dituela gehiago, emakumeak sentitzen direla gehiago interpelatuak gizonezkoak baina. Baina hori aldatzen ari. Eta egia da etortzen direnak genero ikuspen puntua badute edo hori. Edo feminista. Edo feminista eta sentsibilitatea handia dute orduan, gutxi badira kalitatezkoak. Bai. Baina, bueno... Gustatuko litzaiguke, nik uste dut hori... Akademikoki gizon gehiago erakartzea. Nik uste dut hori aldatzen doala. Bai. Aldatzen doala eta... Eta, bueno... Bide honeo. Goaz.